Xarratuta jarriko dugu. Aste bukaeran ondo pasatu dugu. Lantaban. Haragia, jopasteko. Eta listo horrela. Hola, ondo? Bai. Ale, gero arte. Inporta zaizu nire emaztearen giltza gordetzea, ahaztu egin zaizkio eta bilatorriko da. Zahar hauek gozoak dirudite, Bai, hemengoiko baserrikoak dira. Orduan, kilo bat jarri didazu mesedez. Kaixo Bilbari! Epa! Kaixo! Betikoa? Bai, betikoa. A la partida de la tarde.